Zein da zure lehenengo oroitzapena? Inork ezin du bere bizitzako lehen 3 urteetan gertatutakoa gogoratu. Eta gogoratzen duela uste badu, ziur asko, heldu batek kontatutakoan oinarritutako oroitzapena izango dela. Orain arte, aurren amnesia izenarekin ezagutzen zen fenomeno hori. Ustez, hipokanpoa, aldikako oroimenez arduratzen den garunaren atala, oraindik erabat garatuta ez egonagatik gertatzen zen. Baina azkenengo ikerketa batek hankaz gora jarri du teoria hori. Kolumbiako Unibertsitateko ikerlariek 26 aurren aktibitate zerebrala neurtu dute erresonantzia magnetiko funtzionalen bitartez. Eta ikusi dute, hipokanpoak banakako oroitzapen episodikoak kodetzen dituela eta ostera berreskuratu egiten dituela. Aurrei irudiak erakusten zitzaizkien. Emaitzak harrituko zaitu. Denbora gehiago igarotzen zuten lehendik ikusitako irudia begiratzen eta oroitzapenez arduratzen den hipokanpoaren aktibitatea areagotu egiten zen. Orduan, oroitzapenak garatzen badira, zergatik ezin ditugu gogoratu? Hainbat teoria daude. Batetik, oroitzapenak ezin direla denbora luzez gorde, eta bestetik, asko irauten dutela, baina deskodetzea oso zaila dela. Beraz, memoriaren kasoietan gordeta dagoena berreskuratzea, da orain ikertzaileen xedea. Momentuz, guraso eta aitonamonengandik jasotako istorioetatik sortuko ditugu gure oroitzapen zaharrenak. Transmisio hori ere badelako gure memoria. Eta zuri, zer kontatu zizuten zure haurtzaroaz?